Hedabide batzuetatik egiten ari den tratamentuari buruz ere, nik uste dut adierazten dauela lanean jarraitu behar dugula, hedabideekin batera, badaude hor autorregulaziorako kode batzuk, Euskadi mailan hedabideekin landu egin doguz eta sinatu dira. Autorregulaziorako kodeak suposatzen du norberak bere limitazioak jartzen dauzela, baina gero badago bai lege bat, biktimaren estatutuaren legea, eta horrek esaten dau biktimaren intimitatea babestu behar dela. Orduan hori ere epaitegietara eraman dezakegun zerbait da, ez da? Biktimaren intimitate hori babesten ez denean, eta batez ere, adin txikikoek, seme-alabek inguruen daudenean, ez? Orduan, hausnarketa asko egiteko ematen du, baina izugarrizko lana dugula egiteko adierazten du bai.